Sala ez dugu aparte utzi nahi kritikarien solasaldia, gaurkoa nahiko familia osatuko dugu berriako bi kazetari ditugulako, aste luzea daramate elkarrizketa ugari egiten, filmak ere ikusten eta horri buruz galdetu nahi diegu, bai Igor Susaet eta bai Gorka Erostarori. Kaixo eta ongi etorri biei. Egunon. Egunon, Inazio. Zer moduz osasuna, zer moduz zaudete, gustura? Ondo. Bai, bueno, aurpegi ona daukazu bintzat. Une batzutan abaritzean nekea eta estres alde batetik beste biltzen gialako tola, baina bai, nik puntua bai, baina bueno, sail ofizialetik kanpo gabiltzen ez biok horrek martxa eta txispa pixkat ere ematen digu, ez? Batetik bestera ibiltze horrek eta jendearekin egote horrek eta bueno, animo ere bai. Askatasuna ematen du sail ofizialetik kanpo ibiltzeak? Bai, bai, ez izango nuke. Urtean zehar bestela ikusten zaila diren pelikulak ikusteko aukera izaten dugu. Zinemaldiko gune diferentetan ibiltzeko aukera, ez daukegu horrelako, ez dakit, rutekin markatu ere, bueno, filmak ikusi barritugu, baina ez dakit bai, askatasun moduko bat bai. Hasiako gara pixka bat egiten filmen bilduma, aipatu dugu sail ofizialetik kanpo, eta gustu El Club filma, jorratu nahiko nuke asteko zurekin Gorka, zeren okaz banago ikusi duzu noski, eta baita zuzendari elkarrizketatu ere. Beraz, azteko zer iruditu filma? Zeren oso txalotu izan da? Bai, Pablo Larrain, txiletarra dena, ez da, aspaldi izan zen, ja, lehen egunean, okerrezpa naiz. Ba, pelikula oso gustokoa, gordina, Txileko gertaera erreal batzutan oinarritua, Txileko elizgizon batzuek izan dako pederastia kasu baten du oinarria, klaro. Realitatean oinarritua izatek ez du esan nahi, pelikula indartsua izan behar duenik, eraginkorra izan behar duenik, baina bueno, Pablo Larrainek lortzen du hori. Eta egun hauetan askotan hitz egiten egon geran moduan, ez, isiltzen diren gauzekin edo esaten ez diren gauzekin honek erakutsi nahi duen hori iaia erakutsi gabe, erakusten du, ezta? Ez da azaltzen pelikula osoan zehar umerik, ez da azaltzen gertaera latzgarri horiek ez dira azaltzen bizualki, baizik eta haien ondorioa nolabait, ez? Apaiz gizon hauek etxe isolatu batean daude, penitentzia moduko bat eginez egindako trabeskeria guztiagatik, eta ikusten dugu beraien ondamen morala, beraien ondamen psikologikoa. Eta horrek indar berezi ematen dio filmari, ez da? Eta zinemaretotik goratzen ez atera nintzela oso barne gorputz txarrarekin, eta horrek zerbait esan nahi du. Eta gero bai, berekin hitz egiteko aukera izan nuen, solasaldi interesgarria iruditu zitzaidan, beste zinema ulertzeko modu horregatik, ez da? Beste goratzen ez, galdetu nilola HBO, Kate Amerikarre famatuan seri bat egin du, oker espanez gaztelaniaz egin duen aurrena. Izan da, eta galdetzen nion, gaur egun seriek duten oraldi horretan zinema honena bertan egite dute dan, eta berak, esaten zuen, bueno, telebistak hartu dituela zinemako hainbat tresna, eta hori oso interesgarri dutzen zaiola, baina zinema beti izango dela, zinema eta zenbait kontu, zinemarako bakarrik izan daitezkela, eta zinemareto batean gertatzen den erritual hori, ez da, ez da, berreun lagun, irureun, batera, gauza bera ikusten egotea, horrek berez balio dula eta espero dula hori ez galtzea, ez da. Eta, bueno, kuriosa zen, pelikula erlijioaren kritika moduko bat egiten zuen, baina gero berak aitortzen zuen zinema ere erlijio izan litekeela, eta berak behintzat horrela sentitzen duela. Atzo Gaizka Izagirre esan zegoen El Club dela urtean ikusi duen pelikularik onena. Horren besterako da? On edo txar ez dakit, nik aurten ikusi ditudanen artean, oraingoz ez dakit, ba, dozena bat edo ikusiko genitun, inpaktu gehien eragin didana, bai, barnea saldura bat sortu diana, bai, gaia bera gorra delako eta duen atmosfera batik, ez? Eta hori, gertaerak erakutsi gabe, atmosfera bera ere Txileko herri txiki batean kokatua da, herri hori, kostako herri txiki, bueno, arrunt bada, argia ez da bat ere, ez dakit, astuna, baina badaukagolako lambro, lauso zea bat, eta jaurrek tentsioa eragiten dio, eta pelikula kontatzeko modua, lehen esan bezala, eraginkorra da eta inpaktua eragiten duena. Beste film batean egingo duzu salto, Igorrekin, Más allá, hain justu, uste dut bete lezun dara egin hitz egiteko aukera izan zenuela. Desde allá. Desde allá, barkatu, hori da. Zer iruditu, ze impresio? No, ni gustaten nintzen zinetik, mentxe bota zuen, kursal bi honetan, eta kontatzeo histori bat bi gizonezkona,
protagonista berrogeita hamar bat urteko gizonezko bat, hortz protesik ite iduna, gizon bakarti bat, eta horrek, ba, bueno, bere diru erabiltzeo, ba, ba, kalen Karakaseko auzo txiroenetan bizidien, ba, hola, erdi gaizkileko, entre kakotxen arten, sanda horiek kontratatzeko, horiek eosteko, etxera eramaten ditu, bere seksua petak asetzen ditu, baina ez ditu inoiz ukitzen, eta berrogeita hamar urteko gizon hau beti sentitzen da, ukitu behar duten edola oso, oso bildurtuta bezala. Uh-huh. Bie dauzkete gabezi emozional handik, eta gaizki honek, beti kako txarten esan da, tratatzen du modu nahiko oso violenton, berrogeita hamar urteko gizon hau, Alfredo, dauk izena, barkatu Armando, eta bien, baina bien artean sortzen da, harreman bat. Hola, nahiko harreman bitxia, baina bien artean sortzen da harreman bat. Horrek esan edo, bueno, bata beste ematen diola, da, dauzketen gabezi horiek pentsatzeko da. Gabezi horiek estaltzeko, dauzketen gabezi horiek estaltzeko behar dutena, ez? Ta historia garatzen da hor modu oso soil baten, baina bueno, errez ikustea. Ta gero, zuzendari entrevistatu nuen, esaten zian, bueno, ba, ahi ez, esaten zian, latinoamerikano hain digan homoseksualitatearen onarpena ez dagoela, edo gai hortan nahiko atzenduta garela Venezuelan, eta esaten zian, bueno, horrek eragin dezakela debate bat Venezuelan, behin pelikula estrenatzutenen. Tal, baina esaten zian ez dala pelikula gehi bat, esaten zian gehi odala, ba bueno, gabeziak dituzten bi personajen arteko enkontrua, eta hortu zian. Venezuelakoa. Bulgariakoa da, Jagda izenekoa, honi buruz ere esan zenezake? Ba, nahi oso interesgarri iritu zitzaian. Da, erriska baten, Bulgariako erriska baten, eta hor dago famili bat, bizimodu ateatzen duna, inguruko hoteletako izarak eta garbituz. Baina, lehorte bat haide pairatzen, zonalde hortan, Bulgariako zonalde hortan, Bulgariako hegoalden, Greziakin mugan daun zonalde hortan. Eta hor dut, ur bilatzaile bat kontratatzen dute, ura etortzea bere alabakin, alaban jokabideak aztoratzen du bizimodua, eta hortikan aurraia gertatzena da oso, takit, estandaba bezala gertatzea, baina zuzendariak esaten zien bezala, egarri nazkenen egarri die, baina ez die uraren egarri bakarrik, dokete beste egarri bat, egarri espiritual bat, ba, maitatuak izateko, maitatzeko behar bat daukete, eta hori ez dakite nola komunikatu. Eta orduan horrek sortzitu egoera batzuk oso, takit oso esplosibok izan daitezkenak. Eta historia ondo garatuta dau, oaintxe honaiz berrian zinema kritikare dibien Binate Izagirekin, eta behak esan zian, ez zitzaiola gustatu, baina gainea, inda dau, ukitu komiko batzukin bezala, hola, eta nik galdetu nion zuzendariari bez, Kaurismakin zinen antza dola zeukela, eta behak esaten zian, no? Ba, asko gustatzen zain, baina ez naiz hortan segiatu, ez dit nik paralelismoik aurkitzen bere zinemakintzaren eta pelikula honen arten, baina, bueno, nik hartu nion hola traza mata, bueno, ekialdeko zinema, beste noizbait nabarmendu duena, oso lehorra, ez dago irribarre bat bere ere ez pelikulan, inork ez du irribarre egiten, egoera ere ez da oso zaitu bultzatzen irribarre egitera egoerak, baina nahi horrek atentzio emateite, bai, ez dakit. Horra egin joango gara berriz ere, izan ere, bada dokumental bat, dagoeneko hemen azpimarratu duguna, baina azpimarratu da gehiago, ba, zinemaren lenguaia gustuko duen horiek ikusteko modukoa dena. Ez Hitchcock, Truffaut izeneko dokumentala, bai, zinema zarre... Horren horrein izan daiteke ikusle arrunt bat entzat. Ez, nik uste detanek ikusteko modukoa dela, baina, klaro, izen horiek batzen badituzu, Truffaut, Hitchcock, eta dokumentalean azaltzen diren gainerako zinemazaleak Hitchcocken inguruan hizketan, ba, Scorsese, Lynn Laker, Olivier Assayas eta beste hainbat agertzen dira, ba, bueno, ba, zinemazale klasikoentzat beren-beregi egindako pelikula dirudi, ezta? Baina nik uste danontzat ere interesgarria dela. 1962an Truffaut Hitchcocki elkarrezeta albuze bat egin zion, orduko hartan ja ezaguna zen Hitchcock, baina gezurra badirudi ere ez hain ondo ikusia kritikaren partetik behintzat, ez da? Artista hautzat hartzen zuten, zinema divertitzeko tresnatzat erabiltzen zuena, eta bueno, Truffaut horri buelta eman nahi izan zion,
elkarrizketa luze honen bitartez, ez dira ikusten elkarrizketako pasarteak irudietan esan nahi dut, bai argazki gutxi batzuk eta baina ahotsa entzuten da, Hitchcocken ahotsa entzun liteke, bere sokarroneria guztiarekin eta bar, zein gauza isiltzen dituen, kasu honetan ere bai. Eta interesgarria ba zinemaren inguruko ze ikuspegi zuen, ezta? Era esaten zuen, bueno, bai mezua bidaltzeko ta garrantzitsua dela, filosofia bat ere bazuen, bere zinemark, baino batez ere ikusle izaten zuen kontutan, ezta? Eta aurrekoaren ba ildo beretsutik berak ere pelikula bat egitean irudikatzen zuen imagina dela ba 1000 edo 2000 lagun elkarrekin pelikula bat ikusten egotea, ezta? Eta hori lortzea ba ez da bat ere gauza erresa. Eta gaur egunera ekarriz ekar liteke eztabaida hori ere, ezta? Zein dan artisau, zein den artista. Iruditzen zaite banaketa hori akaso gehiegi egiten degula, ez? Artista dena oso artista bihurtzen da eta artisau dena edo zinema komertzial, entretenigarria egiten duena, pues, hortara bideratua soilik eta segurazki garai hartako, zinemaren urrezko garai hartakoek bi arlo horiek inor baino beto uztartzen zituzten eta horren inguruan dihoa pelikula da. Igorrekin joango gara, zeren gaur uste dute Bollorrena izeneko zutabe berezi horretan, berrian irakurri alduguna, dagoena baipatu duzu ez, isiltzen ez direnak, isiltzen direnak, eta zurekin geratu gara, Gorkak ospa egin behar duelako, bertan aipatzen da Taxi Teheran, film irandarra eta anekdota bat ere bai, noski. Lehendabizi, galdetuko dizugu filmaren inguruan eta gerora pixka da anekdota hori aipatuko dugu. No, Panagi azkeneko pelikula da, Panagi dago nolabaiteko etxeko atxiloaldi batean, Irango gobernuak hala erabakita ja orain dela 5 urtetik ustet. Baina bueno, modu inteligente baten, pelikula bat indo, ustet bere hirugarren pelikula da etxeko atxiloaldien dagoenetik. Eta modu inteligente baten berriro Irango gizartea, Irango agintarik kritikatu ditu. Berak jokatzen dut taksista baten rola, ematen dut dokumental badala, baina dokumental faltsu bada, ezinezkoa delako hori berez ala gertatzea. Berak gidatzen dut taksi bat, eta taksi horretara igotzen da, jendea, bere oso zalea dan, DVD-ak saltzen dituen bere oso zalea dan gizon bat, eskubide zibilen alde eta borrokatzen den abokatu bat, baina lizentzia kendu diotena, eta irribarrea galtzen ez dona gainea, aksidente bat dauken gizonezko bat bere emakumearekin, ospitalarea, bueno, oso igotzen da, bueno, da pixkat izan daiteke Irango edo, bueno, behintzat Teherango gizartearen mosaiko bat, igotzen dira taksia, eta Panagik denak idatzen ditu, eta hor, behai elkarrizketen bidez, gaina oso modu ukitu humoretsuakin, ukitu komik horrekin, ematen du hango gizartaren berri. Eta egia esan azkeneko urtetan ebai Nader Simin una separación pelikula ebai horren berri ematen zan, nahi esan gaur egungo Irango gizartaren berri, Iran Tales izeneko beste pelikula batekin ebai, eta bueno, Panagik berdin jokatzen. Eta anekdotana ez dut oso ondo horatzen ze anekdota zaizen. Anekdota berrian irakurri dugu, Taxi Teheran ematen ari zirela. Batzuk mobilarekin, beste batzuk erdillo, eta bukatzerakoan txalo. Bai, pertsona beha zen. Baina gertatzena, ni nahiko harrituta gehatzen naiz behintzat alako jokabidekin. Nik uste nion gaur egungo gizarten oain digan zinemak eutxiko ziola ritual horri, ez? Dena utzi ikusteko. Bai, bakarrik argik itzali eta pantailara gai besteik ez. Baina nik uste are onartuta daola, eta ez dala ezer gertatzen, pelikula baten erdin, ateatzen baldima ezu pantaila bat, sakelekoa, eta hasten baldima zea, mezuk bidaltzen. Antza onartuta dut, eta gineri oso harrigarria egiten zait, baina, bueno, hor utziko dugu, ez gehasiko hemen. Ez, inore baitzen, baina egia da, alako ohitura arraroak, edo bentsat ez oso normalak gertatzen zigula gure zinema aretoetan. Artikulan bertan, aipatzen da, isiltzen ez direnak, horrez banago, eta
hor badagoz azken egunotan izan dugun zarata, Amama filmaren inguruan, bestelakoen inguruan, pixkat orain nik nahiko nuke zure gustitzea, ba, horren inguruan zeren, ez dakit, hor zinemaldian dena konforme egotea zaila da. Asko egotea bai, eta gero hori ondo iruditzen ez zaienak ere badaude. Ondorioz, zer esan dezakegu, zer da gure mundu hau, ez? Nik uste dut pelikula batzuk kritikatzeko erresak dira. Zonet, edo behintzat sektore batzuk oso erres kritikatze dute beste alderditik egindako pelikula bat, eta alderantziz, nik uste hori gertatzela. Gero bestetik gane bai ikusten dut egurra emateko gogoa daula, ez dakit, jende bate baukela egurra emateko gogoa, eta neri, pertsonalki, ikusituan pelikula gehienak, nahiko interesgarrik iruditu zaizkit, ez zait iruditzen hola egurra emategatik egurra eman bartzaila pelikulei. Aparte, Twitterren ematen da egurra, baina Twitterren ematen da egurra oso modu, bakizu, egun da berroi karaktere. Bai, testimonialean. Pare bat esalditan, egurra eman, alik eta modu ingeniosoenen. Janez, benetako argumentuekin edo, ja beno, horretara goaz. Bai, sakondu gabe alegia. Eta isildu, badibidez, amamari buruz atzo Euskal Zinemagile veterano batekin egon ginen, Gorka eta biok, kalen elkartu ginen, eta behaz egon pixkat asaldatuta esango nuke, ba, amamari eta loreak ie bai, edo aurten, igual inevitablea da konparazio horitea, baina amama ikustetik atea eta denok hasi ginen pixkat, ba, loreak baino bea, edo loreak baino okerragoa. Hau da, iten dezu nahi gabe konparazio hori. Eta behak esaten zon, hori izan daitekela, jartzen diogulako pelikulei euskal etiketa, ez? Euskal, euskeraz galako. Eta behak esaten zon, ez, zinema dela, literatura dan bezala, euskeraz egiten baldin bada, literatura da. Ez da euskerazko literatura, euskerazko zinema. Euskeraz hitz egiten da pelikulan, euskaldunekin dute, baina zinema da. Eta behak esaten zon, ba, ja nahiko kokoteaino dela euskal etiketa horrekin, bereiztu behar horrekin. Eta beha etzan isin. Eta ala izan behar du. Ba, Igor, eskerrik asko, zuenean ere, zuen inpresioak emateagatik, Bollorrenea, berrien irakurri, merezi du, denetan gauza interesgarria kontatzen direlako. Erritmoari eutxi eta ea osasunak lagun zinemaldia berbezala bukatzen. Ja gutxi falta. Ja gutxi falta, ez?